Olatz Campos naz, 30 urteko garakaldarra, psikologoa, eta oraintxe bertan fase folikularrean nago, eta ziklikoa naz. Nik jokoa naturaltasunez sentitu nuen, egia da, aizpak izan da eta oso naturala hartu genuen, eta momentu batean bai esan zitzai dela emakumea nintzela, eta nik nire buruari galdetzen nion, ez nintzen ja emakumea, orduan, arraro egiten zitzaidan apur bat hortikan. Eta gero ikusten nuen, batzuekin hitz egin alzen nuela gaiez, beste pertsona batzuekin ez, eta zira batean hori izan enigma handiena. Baina, bueno, egia da, ez dakit, aizparen bezarkada bai fisikoa, bai emozionala izan nun, eta horrekin erraza izan zen. Nire iritziz oso garrantzitsua da gai hauetaz edozein lekutan hitz egitea eta naturaltasunez hitz egitea, ze azkenean gure bizitza propio eta gure biologia eta gu garenaren parte da. Orduan oso garrantzitsua da hori naturaltasunez hartzea, ez tekogula normalean arazorik esateko ez dakit, izerditan nago, hori naturaltasunez hartzen da, gimnasiora zoa zenean, ez? Azkenean hori bebai beste alorretara pasatzea eta guk ere ikustea hori beharrezkoa dela gu pertsona moduan ikusteko. Kasu honetan beste emakumeia esango niekena da erosotasunetik aldarrikatzea. Azkenean askotan feminismoan eta aldaketa sozialetan gauzenean gauzela askotan deseroso badagoelako borroka bat, baina askotan gauza hauek bebai oso emozionalak direnez, bebai gure espazio segurua begiratzea eta pizkanaka aldaketa egitea. Azkenean eraginkorragoa izango da, gu bebai ere ziurrago egongo gara eta azkenean gure ritmoa bebai errespetatu behar dugu. Eta horrez gain bebai beste aldarrikapen bat eta emozioak sentitzea eta besarkatzea. Ze askotan esaten digute mundutik eta sistematik emozioak alde batera utzi behar ditugula, eta azkenean horrek bebai egiten gaitu emakume, horrek ere egiten gaitu pertsonak, eta horrek lagunduko digu askotan ze bidetik joan. Egia da gero emozioak ezin direla horrela diren moduan egin, pentsatu beharra dago gero gauzak ekiteko, baina emozioiek besarkatzea pertsonak garelako. Egia da askotan pentsatzen dugula zer egin behar dugun aldaketa hauek egiteko. Nik uste dut gauzak hori naturaltasunez hartzen eta pizkanaka gure komunitatean eta gure inguruan aldaketa hau sustatzen. Baina izan daiteke pizkanaka. Norekin nago erosoago gauza hauek komentatzen. Eta behin konfiantza hori hartuta beste lekuetan topatuko dut. Eta agian gaur hitz bat erabiliko dut eta beste egun batean beste hitz bat, baina pizkanaka joango gara aldaketa horiek egiten. Eta egia da bebai beste aldetik egon behar dela predisposizio edo aldaketa hori. Orduan, guk bebai ikustea zelan hori egokitu, baina azkenan ez dela bakarrik gure erantzukizuna, eta beste aldetikan instituzioak eta pentsatzea bebai azkenean pertsonak garela, hau gure gorputzak daukan mekanismo bat dela eta naturaltasunez hartu behar dela. Eta azkenean bebai, gure artean ez ikustea, gure erritmoak bebai errespetatzea. Azkenean askotan guk bestien erritmoak hartzen ditugu, baina nik adibidez badakit noiz izango naizen askoz produktiboago, badakit noiz izango naizen kreatiboago, eta hor batean emozioak daude hor pilpilean, eta momentu honena da kreatiboa izateko. Orduan, gure erritmoak bebai errespetatzea oso garrantzitsua da, bai profesionalki, bai pertsonalki. Badakigu orainik badaudela tabu eta mito pilo bat, egia da nire inguruan gero eta gutxiago ikusten dut ditudala, orduan orain zait okurritzen olan tabu finko bat, baina nik uste dut azken finean dela ikuste zina den zeo zer eginaraztea. Azkenean ezin da odolez hitz egin, ezin da gaizki sentitzen zarela hitz egin, ezin da aserretuta egon, eta aserre bazaude beti hilekoa dekozu, eta esaten duzu, baina ni aserre ere egon naiteke hileko horik gabe. Orduan, mito horiek edo tabu horiek jarraitzen ditugu, azkenean gizartea ohituta dagoela horretara. Baina, bueno, pizkanaka nik uste dut aldaketa dagoela. Ni orain fase folikularrean nago, duela bizpairu egun ja bukatu zitzaidan hilekoa, eta ia da orain nekatuta nagoela, azkenean egun horiek, hilekoko egunak askotan
brillo bat sufritzen dut, mina daukat eta oso nekatuta gelditzen noz, baina badakit bihar egongo naizela ja super ondo, egongo naizela ja brillo batekin eta super, ez dakit, beste kreatibidade batekin, orduan hori ezagutzea bebai laguntzen dit, nik jakiteko ze momentu dutan behar duan zer eta zelan zaindu neure burua.